ongi etorri IMH-ko Ingeniaritza Eskolako Unibertsitate título diploma banaketara. Mi felicitación, mi agradecimiento y al esfuerzo que habéis hecho, pues un día interesante, egun pozgarri bat guztiontzako, batez ere ikasleontzako, baina baita ere harro egoteko eta pozik egoteko eguna, bai guraso eta familientzat, eta IMH-en urte hauetan, urte guzti hauetan bidelagun izan dituzuen irakasle, tutore, enpresa tutore eta ingeniaritza eskolako lankide guztiontzat, baita ere pozik egoteko eguna. Harrotasuna sentitzen dugu, ze honaino iriztia Elgoibarren IMH-en unibertsitate tituluak ematen egotia guretzako harro egoteko moduko zerbait da, ez? Honen atzian lan asko daualako, Elgoibarren orain dela 33 urte egon zialako, persona eta erakunde batzuk pauso bat aurrera ematea erabaki zuten momentu zail baten, krisi egoera baten, ez? Eta horrek gaurraino ekarri gaitu eta guk ibilbide horretan uste dugu asmatu zala erabakietan, eta horrek harrotasunare erakunde bezala ematen digu. Erronka bada gizartean dakaguna eremu guztietan, talentua erakartzea, talentua olako gunetan, ez, Elgoibarren industrian lan egingo duten emakumeak prestatzea ere erronka bada, ikustea besterik ez dago, zenbat gizonek, zenbat mutilek hartuko dezuen diploma eta zenbat emakumek, eta uste konpromiso hartu behar degula hortinko lan itxeko. Eta nire partetik, hoxe, zorionak, disfrutau egun honetaz, eta aurrera behidean, lanin ilusioz. Ezagutza handixa daukazuen talde bat, bukatzen dezu ikasketak, eta ikusi eta ikasi dezuena, orain berriz industriara bueltatzen dozu, ez? Eta, hori nik uste dut ospatzeko momentu badala, ez? Eta gainera, Isaka, IMH-en izen ona, edatzen joango dira, ez? Talde honekin godabena da, IMH zer dan, eta zer ezagutza jaso dezuen, edatzen, ez? Eta oso importantia da. Orduan, eskerrik asko IMH aukeratzea gaitik. Eta eskerrik asko danoi, pazientzia eta eman dezuen motivazio danantxo, hori gabe espaginan lortuko hau da. Eta oain graduatzean etapa bat izten dugu, baina beste bat aztea. Eta horregaiti ez dugu aztu bihar aurrea jarraitzu behar deula, eta gure ametsak lortzeko korrokatzen segi, eta hola bizitzan jartzez askun erronka denak hainditzeko gai izango da. Eskerrik asko, hitz hauek emateko aukera emateagatik, eta zoriona danoi merezi du eta. Hau da bidearen etentxo bat, hemendik aurrea ibilbide guztia daukazute enpresetan lan egiteko eta hainbat aukerekin Gipuzkoa nolabait ere aukeraz josita dagoelako, ez? Ondo dakizuen bezala gure ekosistema teknologikoa oso handia da
hainbat proiektu estrategiko dauzkagu lurraldean, makina herramienta den bezala, adibidez, ohiko sektorea den bezala, baina beste sektore asko daude, mugikortasunaren inguruan, orain teknologiko kuantikoak gobernuarekin batera garatzen ari garena, eta zuek guztiak azkenean aukera izango ez dute arlo guzti horietan lan egiteko, ez? Nik zoriondu, noski, ikasleak egin duzuen lanagatik, izan duzuen bizioagatik, izan duzuen ere konfiantzagatik IMH-en zuen hezkuntza, goi hezkuntza aurrera eramateako, eta baita ere enpresetan. Azkenean IMH-erekin batera egon dira beste bide lagun batzuk ezinbestekoak izan direnak, eta askotan pixkat igual halako ekitaldietatik urrutiago ikusten ditugunak, ekitaldia akademikoa dalako. Nik uste dut oso beharrezkoa dela enpresak ere aipatzea eta eskertzea beraien lan guztia, hainbat urtetan zuen azkenean formakuntzan ezinbestekoak izan direlako. Baina zoriontzeko garaian, badira zuekin batera, egon diren iraganean, dauden eta egongo diren persona batzuk eta horietariko batzuk hemen daude, areto honetan daude. Eta batzuetan gaur egiten dudana egiten dut. Eskertu baita ere, persona horiei eta eskertu biziki, jaso, buelta eman eta txalo bat eman jende hori. Beraz, eskertuko nizueke horre denei, gaur diploma jaso dituzuenok, altza eta zoriontzea. Aholku bat eman nahiko nizueke. Ausartak izan eta zuengan sinistu. Nire maikidek aipatu dute, egoera aldatzen doa. Gure garaian ez ezik, orain aldaketak askoz azkarragoak dira. Baina gaur egun zorionez baditugu baliabide nahikoak, teknikoak diot. Bai hemen, bai Euskal Herriko Unibertsitatean, eta inguruko enpresetan ere esango nuke baietz. Baina personaren jarreraren arabera egokitzeko hori erabaki personala da. Eta horrelako ekitaldietan Euskal Herriko Unibertsitateko errektoreak esaten duen bezala, eman eta zabaltzazue.